managerra naiz, 23 urte ditut. Bakaiku niretzako garrantzitsua da, nire lanpostu hemen dagoelako. Aurreko belaunaldiek asko erakutsi didate. Lehenengo aldia honea etorri nintzala, duela 3-4 urte izango ziren, Victor Gerrarekin etorri nintzen. Prozesu guztiak ikusi eta fabrika honek duen garrantzi erakutsi zidan. Enpresa zerotik sortu zuten nire aitonak eta bere anaiekin. Familia oso humil batetik zetozten eta lan gogorrarekin aurrera ateratzea lortu zuten. Hirugarren belaunaldiak beti presio hori daka ez, esate dutena lehenengo belaunaldiak enpresa sortze duela, bigarrenak handitzen duela eta hirugarrenak diena pixkat dena estropeatze dutenak. Pentsatzea gustatuko litzateke, horrela ez dela izango. GH ja tamainu interesgarri badaka, azken urte hauetan asko hazi gara enpresa bezala. Askotan komentatu dut GH ez dela enpresa familiarra guretzat bakarrikan, baizik eta hemen hirugarren, bigarren generazioko langile pilo bat daude. Eta horrek harrotasunez betetzea zaitu ere, azkenen konturatzen zea gauzak oso ondo egiten nahi diela. Eta gustatuko litzateke laugarren, bosgarren, seigarren generazio bat ukitzea eta adibidez Bakaikun gertatzean bezala, jendeak bere herrin bizitzeko aukera edukitzea. Enpresa eta herriaren arteko erlazioa moztea ezinezkoa da. GH Gema Bakaiku da eta Bakaiku GH da.